Besterik gabe, zuenean pasatzen dugun bezala, hain zoriontsu pasatzen dugun bezala, espero dugu zuen ere gurean pasatzea eguna. Eta Arregi, Zuzurriko alkatea, berari pasatzen diot, pare bat hitz esan ditzak. Azkenean, logistiko gauzat datorkia dela Mikelen horitzatena eta Mikelek utzizizkigun kantu eder horiek, ezta? Tartean bada bat, ni berezitik gogoko debana, ezaguna, Jose Mendiaga, Basena Bartararen hitzarekin egitakoa eta horrela hasten da kantu hori. Kantuz, sortu naiz eta kantuz nahi bizi. Badagoen modu hoberik kantua zer den adierazteko. Izan ere, zer ote du kantuak. Bakarka ari gehala, aldartea gozatzen digu. Ona taldean, azkenean aberatsago eta gozagarriago egiten du lagun artea, etiketen eta diferentzien gainetik gertuago egiten gaitu. Hemen herrian, abituzkero, herria bera, eta guk sentitzen dugu herria euskaldun dago eta alaiago. Eta Euskal Herriko txokoetatik etorri ezkero eta elkarren odora bildu ezkero, euskararen herria alegia, Euskal Herria sendoago egiten. Beraz, indarra handia du kantuak, indarra handia du, eta hain handia da indarra, aire, deitzen baino euskeraz, kantuari. Ez da kasualitatea, kantua airea baita, bizitzeko behar duguna. Orduan, Mikelek oso sarrera politen digu, baina nik ere eskerrona adierazi nahi diot, bai Mikeli eta baita noski euskal kantu taldean abizeate guztion. 10 urtez aritu zeate euskara, kantua, eta taldeari bat eta batuta Zuzurriko txokoak alaitzen, Zuzurriko txokoetan kantuak azaleratzen. Zenbat saio, zenbat ekitalitan hartu dezuen parte. Beraz, lehondo izuela, eskerroneko hitza ditute zuentzat, eta nahi nuke aurreraren ustean guztaban horrela segitzea. Beraz, irun kantu, denok elkarrekin lagun artean, eta gaur Bezozabalik hartzen zaituztegu besarkada handi bat emateko. Gozatu zur ginen, gora euskal kantua, gora Euskal Herria eta biba zuek!